Ura da, gu gara. Mikroplastikoak uretan. Horrelako plastiko puska txikitxoak munduko itsaso guztietan antzeman dira. Mikroplastikoek askotariko gaietan dute jatorria. Erropa, kosmetiko, hondakin plastiko, industria prozedura, garbikarietan. Itsasoan plastiko zatitxo horiek plastiko apur bilakatzen dira. Mikroplastikoiek arrainok jaten ditugu inolako mesederik egin gabe. Zenbat eta mikroplastiko gehiago kurakutsatu, orduan eta aukera gehiago dugu arraino zen gizakiok irensteko. Zientzia aztertzen ari da mikroplastikoek nola eragiten diguten gizakioi, animalioi eta naturari. Zer egin ahal dugu? Plastikoen erabilera murriztu eta edukiontzi horira eraman. Ez bota gero plastiko hondakinik lurrera. Ea aurrerantzean lortzen dugun plastiko gutxiagorekin bizitzea. Txikitik munduan eragiteko erronka.